Goizeko 9:06 Donostia albisteren erdigune dugu, azken ordu eta egunotan, bai politikoki, EAJaren batzar nagusia atano frontoian burutuko baidelako, baina baita arlo sozialean ere eragile ezberdinek egiten dituzten aldarrikepenak direla eta guzti hauetaz hitz egiteko gurean da, Eneko Goia Donostiako alkatea, egunon. Egunon bai. Bueno, garanetan naizen albiste dugu gaur, Donostiako metroaren eraikuntzek 94 milioi euroko gainkostua izango dutela, jakin nahi dugu ea zer gertatu den, aurreikuspenak nola egin dira? Bueno, berez hori Jaurlaritzak egiten duen obra da, ez da udadak egiten duena. Bai. Eta beraiek azalduko dituzte, ziur naiz, desbiderak eta horren arrazoiak, ez? Hala ere, nik uste danak gogoratzen dugu da, batez ere bigarren tramoan, hau da erdigunean dagoen tramo horretan izandako arazoak, obra istripu bat egontzan, eta horren ondorioz, obra eten, urtebetez eten da egontzan, orduraino zegoen kontratua bertan bera utzi, proiektu berri bat egin beharre izan zen, aurkitu zuten egoera horri erantzun egokia emateko, eta segurtasunez jarraitua dizateko, eta adjudikazio berri bat egin zen, bigarren tramo horrena, horregaitik atzeratu ziran hainbeste danak, eta seguru aski gain kostu horren parte handienetariko bat hori izango da. Hain zuzen ere, bigarren tramo horretan aurkitu zituzten zailtasun horiei erantzuna ematea. Horren justu, deigarria dena da, berez garaiko argazkiak eta margoak ikusita ikus daiteke iaia irla bat zela, alde zarreraino heltzeko Kontxako eremu hori, hor noski, hain garrantzitsua zen eremu horretatik igaro alizatea, jakinekan. Ez egon beste aukerarik. Nik hori egia esan gertutik jarraitu nuen, zeren horregontzan den proiektu bat, Patxi López lehendakaria zenean, horregintzan denengo proiektua, eta gero gobernu aldaketa eman zenean berrazterketa bat egin gendun. Orduan sailburu Ana Oregi zedarik, nik planteatu nion, ea posible otezan pixkat atzerago joatea, menditik, batez ere San Bartolome alderago. Baino radioek ez zuten ematen. Trenbideek, trenek beraien mugak dauzkate, bai aldapari dagokionean, eta baita ere kurbak dituzten radioi dagokionean, eta Lugaritzeko geltokitik egiten zan trazadua libratua dizateko, ezinbestekoa zen pasatzen den lekutik pasatzea. Beraiek bazekiten, eta hor egin zien azterketa asko, pasatzen ari zirela, ibarraren ertzetik, eta horrek bazituen bere arriskuak, eta horrek, eragin zuen leku batzutan lurrak zailagoak izatean, odabait esateko, ez? Eta hor gertatu zen, Mirakontxan bertan gertatu zen istripu hura, zulo bat azaldu zen, eta horrek eskatu zuen proiektu aldatzea, ziurtasuna handiagoz aurrera egitea, eta horretan aritu dira orain arte, nik badakitu Lurrazpian praktikoki bukatuta dagoela obra zibila, orain instalazioekin ari dira, eta gainazaldean, urbanizazioan hasi gera, eta hemendik aurrera gelditzen zaigun tarte honetan, nik esaten dudan bezala oberantz egingo du obra horrek afekzioi dagokienean, eta tunelaren bukaeran argia ikusten hasia gera. Horre, atzoko osoko bilkura izan zen udalean, proposamenen artean, bertan bera gelditu zen, Loiolako kuartelen erosketagatik hitzarmenan bernegoziatzea, 73,3 milioi eurotan erosiko zaizkio Loiolako lurrak defentsa ministerioari. Posible da, prezio merketzea? Momentu honetan ez, eta ez detena ondo udartzen, eta udartzen saiatzen badiman naiz, etzait gustatzen arrazoia zein den ikustea, EH Bilduk honekin daukan jarrera. Negoziaketak luze eman zuten bere garaian, 5 urte daramazkigu gai honekin, mai gainean, eta noski saiatu gera gure aldetik adiketa merkeen erosten. Baino, defentsa ministerioak bere irizpideak dauzka, eta azkenean, dortu genduen, akordioa dortu genduen, ez? Nahi harritzen hauena da, behin akordio hori dortuta, ordainketa egiteko partida sortzerakoan, erabaki hori udalbatzara eraman genuela, eta aho batez onartu zela, prezio horretan erostea. Eta orain, planteatzen da, hori berriro ere aztertzea, berriro ere negoziatzea. Hor ez dago biderik. Defentsa ministerioak argi eta garbi esaten du, hor ez dago biderik. Eta gainera uste dut horredako bide batetan saiatzeak arriskuak ere badakartza da. Alde batetik,
badakigu zein dan Madrilek bizi duen egoera, Espainiako gobernuak ze egoera duen, ez dakigu zenbat iraungo duen, baino aukera orain ematen ari da. Eta nik uste hori itxi egin beharko genduke da, den bai den. Eta hor momentu klabe bat dago, eta da eskriturak egiten diren momentua. Momentu horretatik aurrera hasten dadako kontatzen militarrak bertatik irtetzeko epea, eta gero, eta hor EH Bilduk eskatzen zuena, nik ez dut begi txarrez ikusten, baino gero egiteko aukera ere badago, behin udadak lurroiek eskuratuta jaurlaritzaren parte hartzea eskatzearena, ez? Gainera ziur nago parte hartzea emango dela, Eusko Jaurlaritzak adierazi duedako horretarako prestutasuna. Baino gauden momentu honetan hau itxi egin behar dugu. Itxi egin behar dugu, aukera hau ezin dugu pasatzen utzi, eta nik atzo esaten nuen, ez? Iruditzen zait horredako planteamentuak egitea, da oztopoak jartzea. Eta berriro diot, ez dut ulertzen zertara datorren hau orain, udal batzan, aho batez onartu gendunean, prezio hori ordaintzeko partida sortzea aurrekontuetan. Hain zuzen, ez da iturri izan zena zen, eremu honetako etxe bizitza babestuak 140 ala albezain beste izan beharrote diren. Denis Itxaso sailburuak berriki lege aldaketa proposatu du, egin beharreko etxe bizitza sozialen 175-tik 160ra jaitsiz. Nola ikusten duzu neurri hau? Ondo ikusten dut. Paperean oso ondo gelditzen da 75 esatea, ez? Hori horrela da. Eta danak nahiko genuke hori egina izatea, baina egia da ere, eta sailburuak hori esaten du, askotan horredako planteamentuekin egiten diren garapenak gero ez direla gauzatzen. Eta asko zokerragoa da, zero izatea, 160 izatea baino, ez? Eta hor, nik uste dut kontutan hartu behar dugu da beti operazioen bideragarritasun ekonomikoa. Ez badegu hori kontutan hartzen, arriskua daukagu, inoiz ez gauzatzeko. Eta hori gertatzen ari da eremu batzuetan, ez? Karga gaina handiak ezarrita, azkenean, jabeak direnak ez dute da eremu hori garatzen, eta uste dut hori kontutan hartu behar dela. Orduan, ez da kasu guztietan izango, baina behintzat aukera bat izatea, kasu batzuetan, operazio batzuk aurrera eraman izateko, portzentai hori jistea, ez dut begitxarrez ikusten. Donostian hain zuzen etxe bat erostea edota alokairuan sartzea hor garestia da, edo nor ezin daiteke halako abentura batean sartu, akaso zentzu honetan tentsio eremuaren proposamena dago batetik, baina jakineko dugu, nola ikusten duzun, hor prezioaren afera hori, gorakada horiek eta honetara bideraturiko neurriak. Egoera oso konplexua da, hori aitortu beharra dago, niri asko kezkatzen hau, horrek eraginak dituedako, bizitza proiektua hirian egin nahi duen edozein gaztek benetan zaila dauka momentu honetan hori egina izatea, ez? Eta hartu beharreko neurriak, seguru aski asko izango dira, ez bakarra, ez? Gune tensionatuaren erabakia, bidean da, eta hori hartuko da, baina jabetu behar gara horrek duen eragina mugatua dela, ez du, Donostiak 75.000 etxe bizitza dauzka momentu honetan. Eta neurri horrek eragina izan dezake parkearen oso portzentai txiki batean. Alokairu gutxi dagoelako gainera Donostian. Udadari dagokionean, eta niri udadak egin beharrekoa egitea tokatzen zait, guk egin dezakegun esfortzurik handiena da garapen berriak sustatzea. Hemen guk oso garbi ikusten dugu, eskaintza eta eskariaren arteko tartea dagoela, eskaria oso handia da eta eskaintza murritza, eta hori handitu beharra dago. Arrazoi askogatik, alde batetik, Donostiak erakargarritasuna duedako, hori horrela da, eta Gipuzkoan gertatzen ari den fenomeno bat da, neurri handi batean, barnekaldetik kostarantzako joera dagoela, eta horrek presioa eragiten du. Gero, kontutan hartu beharra dago, familien konposizioa aldatu egin dela azken urte hauetan, eta lehen, etxe bizitza batean 4 pertsona bizi badin baziren, orain 2 bizi dira, eta adibidez Donostiaren kasuan, etxe bizitzen eren batetan pertsona bakarra bizi da, ez? Eta horrek eskatzen du, etxe bizitza parke hori handitzea, gure familien eredua aldatu egin delako, ez? Horretan gaude buru bedarri, eta gainera saiatzen gera, aurrera eramaten dugun promozio bakoitzean,
bideragarritasuna kontutan hartuta, adik eta etxe bizitza babestu gehien egiten. Hemen gertu inpernua da orain moitzen ari dan beste eremu hori, hor legeak 40% ezagutzen du, baina ezartzen du, baina 50% goaz. Posible dedako, bideragarria dedako, eta beraz hor egingo diren etxe bizitzen erdia babestuak izango dira, ez? Hori da udaletxe batek egin beharreko lan nagusia eta gu horretan ari gera buru bedarri. Horre, garapen berriak sustatzeko garaian, gaur egun ez dago modan, baina garai batean sortzen ziren etxe bizitza eta auzoak sortzeko kooperatibak, halako ereduak nola ikusten dituzu? Nik ondo, begi honez, nik uste dut hori eredu polita da, eta, bueno, kasu batzuetan gauzatu daitekeena. Eta gero beste gauza badago, zetik, bueno, garapen berrietaz hitz egiten ari naiz, baina Donostian, eta hori batzutan ez dugu gehiegi aipatzen, bueno, guk egin ditugu arau aldaketa batzuk, batez ere, lokalak ziren, lokalak zirenak etxe bizitza bihurtzeko errestasunak eskainiz, eta gertatzen ari da, eta hori ematen ari da, zenbaki altu batean, eta baita ere etxe bizitza handiak banatzeko errestasunak eman ditugu, araudia aldatuta, eta hor ere, banaketa asko ematen ari dira, eta etxe bizitza berria asko ateratzen dira, ja, eraikitako hirian, bide honetan, ez? Esan dugu, familiaren konposizioa aldatu egin dela, orain txikiagoak dira, eta beraz, bueno, etxeak ere txikiagoak izan aldira, eta izaten ari dira, eta azken urteotan da, oin ez daukatatua, baina desente izan dira, banatu diran etxe bizitzak, eta horrek ere merkatura etxe bizitza berriak ekarri dizkigu. Hain zuzen ere, familien konposizioa aldatuz doa, baina baita ere, beste puntu bat ere bada, gizartearen piramidea ikusita, horre, euskal gizarte zahar bat daukagula ondorioztatu daiteke, epe luze-luzera, agian sobera izango ditugu etxeak. Gerta daiteke hori edo? Nik ez dut uste. Nik behintzat Donostiaren datuak ikusten ditudanean, eta gainera Donostia zartze prozesu horretan ere aurreratua dijoa, beste hiri eta leku batzuekin alderatuta, hemen indizeak altuagoa dira, oraindik, baino zartze prozesu hori konpensatu egiten dute migratzaileek. Eta Donostia momentu honetan azten ari badin bada biztanle kopuruari dagokionean, ez asko, baino zeo zertxo bai, da guk izaten ez ditugun semea dabak migratzaileek ordezkatzen dituzte dako. Oso garbi ikusten da, Donostiako datuak begiratzen badin baitu. Eta hori normala da. Eta hori izango da, guretzako baita ere erronka bat, ez? Aldatu egingo dedako hiria, aldatzen ari dedako hiria, eta gainera azkar, ez? Konposizioari dagokionez, kulturari dagokionez, geroz eta aberatsagoa da, eta hori izango da hurrengo urteetan abiadura hartuko duen fenomeno bat. Zergaitik, finean Donostia hiri aberatsa dedako, aukerak eskaintzen dituen hiria dedako, eta horrek, normala denez, jendea erakarri egiten du bertara, eta guk ez dauzkagun semea dabak, diodan bezala ez, azkenean, atzerritik datoztenek ordezkatzen dituzte. Hori gertatzen ari da, gaur egun. Udalbatzan ere, onartu zen Donostiako Kaiko pasealekuko etxentzat plan berezia bideratzea, astearte honetan onartuko da eremuko plan berezia, hori aurre ikusi zen. Zeintzuk izan dira inguru honetako zailtasunak eta atzerapenaren zergatia? Zailtasunak handiak izan dira, hor bere garaian plan berezi bat zegoen, etxe bizitza horiek ordezkatzeko, baino gero Jaurlaritzak 2019an izendatu zuenean Aldezarra eta Kaia monumentu izendapena eman zionean, garai hartan onartutako hori bertan bera gelditu zen, etzetarrodako bat Jaurlaritzak ezarritako babes mailarekin, ez? Oraingo plan berezi berria idazten ari gera, eta hor badaukagu eztabaida bat Jaurlaritzarekin, guk, uste dugu dako hor eremu horretan gauza batzuk egin aldire da, eta Jaurlaritza agian puntu batzuetan zorrotzegia da, eta ez du erresten operazio horren bideragarritasuna. Uste dut hor oreka bilatzen saiatu behar gare da, guk plan berezia onartuko dugu, hasierako onarpena emango diogu, nik espero dut apirileko osoko bilkuran, eta hortik aurrera prozesu bat etorriko da, baina azken onarpena Jaurlaritzak eman behar dio. Eta hor, gu saiatuko gera Jaurlaritzarekin etengabeko harreman horretan,
adako adostasun bat lortzen etxe bizitza horiei irtera bat emate aldera. Horre, kalean bizi diren pertsonei dagokienez, kaleko afari solidarioak eta hiritarron harrera sareak agerraldia burutzu zuen atzokoan, hainbat gazte Manteoko ingurutik atera izana salatu dute eta udal baliabide gehiago eskatu zituzten. Zer egingo du udalak arazonen aurrean? Bueno, nik uste, esan beharreko denengo gauza da, ez da neurrikoa, globala den arazo baten konponbidea udal bati eskatzea. Eta hori ez dut nik esaten, Iruñako alkateak esaten du, behin eta berriro ere, eta bat egiten dut berak esaten duen horrekin horrela delako. Ez gaude lokala den fenomeno baten aurrean, baizik eta globala den fenomeno baten aurrean. Eta horrek erantzuna globala eskatzen du, eta beste erakunde batzuek ere erantzun horretan parte hartzea eskatzen du. Beste da, udalerri bat ito egingo ditzateke, globala den arazo bati erantzuna eman beharko badioke. Donostiak badauzka baliabideak eta asko gainera. Eta lurraldearekin alderatzen badin badegu, Donostia da maila altueneko baliabideak dituena, batzuetan legeak ezartzen duenaren gainetik, batzuetan ez askotan legeak berak ezartzen duenaren gainetik, ez? Eta uste dut hor gainontzeko udalerriek ere esfortzu bat egin beharko dukete da, diodan bezala hau ez da dako bakarrik Donostiari dagokion fenomeno bat, baizik eta globala den fenomeno bat, ez? Eta hori, eta horrek eskatzen du, diodan bezala erantzun zabalago bat. Ezmare jatetxeak kostako espedientea du, emakidako pleguen baldintzak ez betetzeagatik, komun publikoitxiak, eremu batzuen ostalaritzako erabila, edota sarrerako terraza dela eta udalak 5 eguneko epea eman zuen, konpondu dira arazo hauek? Ez dakit oraindik epearen barruan gaude, eta pentsatzen dut, eta espero dut konponduko direla, baino ikusiko dugu epea bukatzen denean. Aste honetan ere, zalaparta egon zen, abiadura handiko trenaren bueltan, Lotune Azkio itsasotik ala Gasteiztik egin behar ote den dago mai gainean, herri ikuspegitik ezkio aldarrikatu zenuen EITB-en, zergaitik lehen etxi behar da aukera hau herri ikuspegitik? Nere iritzieiz, lau hiriburuak, Euskal Herriko lau hiriburuak modu egokinean lotzeko modua ezkio itsasotik da, zalantzari gabe. Adibide bat jartzen nuen, elkarrizketa hartan. Donostiatik Iruñera juteko Gasteiztik pasa beharra izango ditzateke lehiakorra ez den ibilbide bat eraikitzea. Azken finean autoz joatea azkarragoa delako, abiadura handiko trenez joatea baino. Eta horrek ez du lehiakorra egiten, ez? Gainera, Iruñaren ikuspegitik, Donostiatik Iruñarako bide hori Gasteiztik egitea, Iruña jokoz kanpo uzten du. Europako abiadura handiko sare guzti horretan, erabat alde batera uzten du. Ez da, nik horregaitik nioen, nire ustez herri ikuspegitik, soluziorik egokiena izango ditzateke da ezkio itsasotik. Gainera, ezkio itsasotik izan da, Iruña eta Gasteiz arteko lotura, ez da inbeste kaltetzen Donostia eta Iruña Gasteiztik pasata egingo ditzateken bezala. Gu askoz kaltetuagoak izango ginateke Iruñatik Donostira Gasteiztik pasatu beharko bagendu, ezkio eginda Iruñatik Gasteizeak geldituko ditzateken soluzioa baino. Hori inungo zalantzari gabe denboretan eta ber. Eta gero badago ere ingurugiro ikuspegitik beste arazo bat. Nik badakit Aradarre azpitik pasatzea zaila izango da, ziur naiz tunelak egitea ez da erresa izaten. Baino Gasteiztik Iruñarako tramo hori aidetik dijoa. Eta hori izugarrizko trintxera bat da, gainazaldetik dijoanea. Eta horrek badauzka baita ere, eragin, ingurugiro aldetik eraginak eta nabarmenak. Eta hemen aipatzen da beti, arrazoi teknikoak izan behar direla, soluzio bat erabaki behar duena, ni ez nago horrekin ados. Arazo teknikoak izango badira, kontutan hartu beharrekoak, gauza asko ez genituzke egingo. Eta egiten dira, badago edako herri ikuspegi bat, badago edako apustu bat, eta hori den esten dako, ez? Eta nik uste hori den etxi behar dela. Herri ikuspegi hori eta apustu politiko hori. Eta teknikoki zailago edo errezago izango da, merkeago edo garestigoa, baina elementu guztia jarri behar dira jokoan, ez bakarrik teknikoak.
den analisi mailan hausnartzen ibili gera denboren bueltan, ordu aldaketa dela eta ondorioztatu dena da, denboraren kontrola, gizakiak denborarekiko duen kontrola ze punturaino garrantzitsua den. Bi aukera hauen artean aipatzen dute 23 minutuko ezberdintasuna egon daitekela, okerrez banago, ze punturaino da garrantzitsua kasu honetan denboraren kontrola izatea? Bueno, izugarria, osea, nik beti adibide bat jartzen dut, ez? Donostiaren historian, Donostia, 19. mendearen erdikaldetik aurrera, hartu zuen turismorako joera, ez? Itsasoko bainuak eta modan jarri ziren, eta orduan, hiria asko garatu zen momentu horretan. Eta izugarrizko jauzia izan zen, trenbidea Donostira iritsi zanean. Zetik, garai batean, Madriletik Donostira, eta Madriletik etortzen ziren turista asko, kontxara bainatzera, etortzen ziren, karromatuan, ez? Eta egunak pasatzen zituzten Donostira iristen. Trena iritsi zanean Donostira, bidai hori egun batetara mugatu zen, ez? Eta horrek aldatu zuen erabat Donostiaren posizioa. Horrek noski baldintzatzen gaitu da, ez? Neri egokitu zait baita ere adibidez bide azpiegituretako diputatu izatea, orain da urte batzuk, eta orduan hitz egiten genuen Donostiako biribidguneaz, ez? Orain burutua dagoen biribidgune horretaz, Oñati eta Donostiaren arteko distantzia berdina da, fizikoki, baina gaur egun erabat aldatu da, orain da 30 urtekin alderatzen badin badegu, ez? Askoz ere gertuko gaude, hori errealitate bat da, eta hori denborak markatzen du. Horre, hain justu, Ramiro González Gasteiz aldarrikatu du, eta horre esan zenuen, berekoia zela hori aldarrikatzea, hitzein izan duzu berarekin honi buruz? Ez, baina asteburu honetan hitz egingo dugu. Hala ere, nik bai esan nahi dut, azkenean elkarrizketa hartan kazetaria iaio ibili zela, eta nik ez nuen hitz hori aipatu, baina horretara eraman ninduen, ez? Eta ez nuen Ramiroren aurkako adako akusazio zuzena egin, ez nuedako berekoia zeda, esan, baizik eta jarrera edo apustu hori etzitzaia da, herri ikuspegiko apustua iruditzen. Baina, tira, ohituta gaude, komunikabideek horredako gauzak egiten dituztenean, kanpo horretan jokatzen, gainera hor beste gauza bat gertatu zen, askotan gertatzen dena. Euskeraz izan zen elkarrizketa bat, gero erderara ada modun itzultzen dela, eta oraindik zalaparta handiago egiten dela. Denboraren kontrola eta presak akasa izango dira. Baina kontua, Eusko Alderdi Jeltzaleren batzar nagusira heldu da, deigarria izan da, Gipuzkoako buru batzarrak ezkio itxaso, aldarrikatzen zuen zuzenketa aurkeztu nahi zuela, eta azkenean erdibideko zuzenketa batera emango da eztabaidara. Ez sentsazioa egin dizu honek? Neri iruditzen zait normala dela eta heldutasun adierazgarri bat dela, ez azkenean iritzi ezberdinak egon daitezke, alderdi barruan ere eta hori ona da. Baina ona dena ere da hitz egiteko aukera izatea eta akordioetara iristeko borondatea izatea, ez? Hori adierazten du horrek eta nik uste hori positiboa dela. Beste elementu deigarria, akaso izan daiteke, batzar nagusiaren aurkezpenaren egun berean, zuzenketa bera edabidetara filtratu izan ohikoa dau edo? Ez dakit, ni esan alderdi barruan gauzak noda egiten diren eta horrez nago egunerokoan, ez? Udada daukat nik ardura nagusi bezala, eta ez dakit noda izan den, edo zergaitik, hori alderdiak berak azaldu beharreko gauza izango ditzateke. Hor, batzar nagusiaren elementu nagusi izango da, Euskadi buru batzarreko buruzagitzan errelebo egongo dela, baina zuzeu ere proposatu zuten hainbat batzokik alderdiaren buru izateko, jakin nahi dugu, nola hartu zenuen albistea eta nolatan ez zenuen bidea jarraitu? Hori Gipuzko buru batzarreko buru izateko momentuan izan zen, edo gertatu zen gauza da, egia esan, ez dizutukatuko, nere izena aurkezteak adako ohorea suposatu zuedan niretzako, ez? Nere alderdikideak ni izan ninteke da pensatzeak, hori batentzat bada zera, ez? Garrantzitsua, baina nik ez nuen aurrera egin nahi izan, nere ardura momentu honetan Donostiako udadetxean dago, eta prozesuak aurrera egin, eta orain Gipuzko buru batzar berria eratu, eta Maria Eugenia Arrizabalaga
da Gipuzkoa Buru Batzarreko presidentea, eta uste dut presidente egokia dela. Horre aurreikusia dago, zein izango den Euskadi Buru Batzarraren osaketa, eta horre eztabaidan edo aukeren artean, negoziaketetan ere izan zen, ea Gipuzkoak beste ordezkari bat gehiago izango tezuen, azkenan ez dala izango, nola ikusten duzu hau? Nik ez dut hori hain garrantzitsua ikusten, egia esatean nahi baldin badezu, ez? Uste dut ez ginateke da erori beharko alako lurraldetasun eztabaida baten. Osea, nik espero dudana da, den lurralde historikokoa izan da, hor dauden pertsonak, edo diren lurralde historikokoak izan da, hor dauden pertsonak aberri ikuspegia izatea. Neri berdin zait, Bizkaitarra, Gipuzkoarra, Arabarra, Nafartarra, Lapurtarra edo Xiberutarra den. Importantea dena da, herri ikuspegia izatea. Eta hori da importanteena. Hain zuzen, albiste nagusia izango dena da Andoni Ortuzarren lekuko hartuko duela Aitor Estebanek. Honer, zer suposatuko du, aldaketa ala jarraipena? Ez dut uste aldaketa handiegia izango denik. Bai pertsona aldaketa, jakina, zalantzari gabe, baino alderdiaren ildo nagusietan Aitor Estebanek nik uste dut Andoni Ortuzarrek markatutako bideari ekingo edo jarraituko diola. Nik uste dut erredebo nahiko natural bat dela, eta espero dut urrengo urteetan Aitor Estebanek ere lan ona egitea alderdiaren buruzagitza horretan Andonik egin duen bezala. Guzti hauekin gelditzen gera, Eneko Goia, Donostiako alkatea, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik.